Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, gurutze santuaren ejerzizioa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedintzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Lehenengo egonaldia, Pilatok Jesus gurutzera kondenatu zuenekoa. Pilatok agindu du, lapurren artean, hiltzezko gorjosteko, Jesus gurutzean. Hiltzezko gorjosteko, Jesus gurutzean. Egonaldia, Jesusek gurutzea sorbalda gainean hartu zuenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Sorbaldan harturikan, gurutze astuna, hiltzera bai dijoa, Jesus gure jauna. Hiltzera bai dijoa, Jesus gure jauna. Hirugarren egonaldia. Jesus aurreneko aldiz lurrera erori zenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Lurrera erortzen da, Jesus nekaturik, altxatzen laguntzeko, ez da errukirik. Altxatzen laguntzeko, ez da errukirik. Laugarren egonaldia, Jesusek bere ama aurkitu zuenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Agertzen zaio ama, negarrez bidean, aizer samintasuna, bion bihotzean. Aizer samintasuna, bion bihotzean. Garren egonaldia, Jesusek Simon zirenetarra arkitu zuenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Simon zirenetarra hartzen dute lagun, gurutzea eramaten ikasi dezagun. Gurutzea eramaten ikasi dezagun. Seigarren egonaldia. Veronikak Jesusi aurpegia garbitu zionekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baidezu mundua. Bekatarian onda, zure errukia, Jesusi garbitzeko, malkoz aurpegia. Jesusi garbitzeko, malkoz aurpegia.
Zazpigarren egonaldia. Jesus bigarren aldiz erori zenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, zure gurutze santua salbatu baitezke mundua. Munduko bekatuen astunaren handiz, gurutzepean Jesus erortzen da berriz. Gurutzepean Jesus erortzen da berriz. Zortzigarren egonaldia. Jesusek Jerusalengo alabak aurkitu zituenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baitezke mundua. Jerusalengo alabak ez neri negarrik, negarrekin zazue bekatuengatik. Negarrekin zazue bekatuengatik. Behatzigarren egonaldia, Jesus hirugarren aldiz erori zenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baitezke mundua. Hainbeste neke minez, azten minin jauna, hirugarren aldia, hemen jodu lurra. Hirugarren aldia, hemen jodu lurra. Hamargarren egonaldia. Jesusi arropak kendu zizkiotenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baitezke mundua. Munduaren aurrean jantziak kendurik, hor dago Jesus ona, oso lotxaturik. Hor dago Jesus ona, oso lotxaturik. Hamaikagarren egonaldia. Jesus gurutzean josi zutenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baitezke mundua. Gurutzintzatu dute, zainak urraturik, ez lurrak askatuaz, beren giltzetatik. Ez lurrak askatuaz, beren giltzetatik. Hamabigarren egonaldia. Jesus gurutzean hil zenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, zure gurutze santuaz salbatu baitezke mundua. Gurutzean jasota, minez aseturik, hilda Jesus maitea, gure onagatik. Hilda Jesus maitea, gure onagatik. Hamairugarren egonaldia. Jesusen gorpua hilobian sartu zutenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedinkatzen, semearen gorputza eki dutenean, aizer ezpata daukan amak bihotzean. Aizer ezpata daukan amak bihotzean.
laugarren egonaldia. Jesusen gorputza hilobia sartu zutenekoa. Gurtzen zaitugu Jesus eta bedeinkatzen, bere gurutze santua salbatu dugu mundua. Ogira dutenean, jaunaren gorputza, itxaso samina da, amaren bihotza. Itxaso samina da, amaren Eta aita santuaren asmoan alde gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruak bezala gurean ere, emaituzu gaur egun ontako dira, barkatu gure zorrak, guk ere gure zornei barkatzen egun ezkero, eta ez guten taldia eman, baina nakeda gaitzetik. Jesus onanigatik, Gurutzik zatua, damuden iotzek, zunai gabetua. Damuden iotzek, zunai gabetua. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin eta zure espirituarekin, senideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jauna, zure gurutzearen garaipenaren bidez, salbatu gaituzu. Eskatzen dizugu gurutze hori bera, izan dadila, gu zerura eramango gaituena, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure ginen santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jauna dutatzai, ez naiz ezeren, beharrean, larreguritan, arnauezan, atsedenezko bizitara, Dizkortzen ditarima.
Pasioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, jaietara etorritako gizatalde handiak Jesus Jerusalena zetorrela jakitean, palma adarrak hartuta bidera atera zitzaizkion eta onera zioten oihuka, Osana, berenkatua jaularen izenean datorrena, Israelgo erregea. Jesusek hautxo bat aurkitu zuen eta gainean jarri zen, astotxo bat aurkitu zuen eta gainean jarri zen idatzirik dagoen bezala. Ez izan beldurrik, Siongo alaba, badatorkizu zure erregea, astakume baten gainean jarrita. Ikasleak ez ziren orduan konturatu, baina Jesus goretsia izan zenean, orduan gogoratu zitzaien, idatzirik zegoena egin zutela arekin. Jaunak esana. Gaurkoan noitxe, elkartu gera, batez ere gure aurrekoek utzitako testigu hartuz. Eta ermikia honek batez ere adierazten digu lehengo aresoaren zerea. Originala, goian zegoen, eta haizelekua baizen, edo bizen, eta 19. mendean beste hau eraikitzea pentsatu zen leku babestuagoan. Baina, ermiki honek gogorazten digu ere lehengo zarra, hau da gure sustraiak, gure aurrekoek nola sinisten zuten, eta batez ere ze garantzia ematen zioten gurutze santuari, gurutzearen indarrari. Bestelako arriskuen artean, bestelako gaitzen artean, bestelako mentalidadeen artean, lehengo kristauek, lehengo aresoarrek, eta guk ere bai haiengandik hori ikasi behar dugu eta gauza bera egin, eusten zioten gurutzeari. Jesus gure jaunaren ezaugarriari. Gurutzeak halako esan genezake kristauen nortasuna adierazten duelako. Edozein tokitan gaudela, ikusten badugu gurutze bat, horrek gogorazten digu hor kristauak daudela. Edo gurutze bat, lepotik zitzilik, zenbait tokitan, Egiptoen esate baterako egiten duen eskumuturrean gurutzearen tatuajea, tatu bat egiten dute, gurutzea eskumuturrean jarriz, beste batzuk, eta hemen Euskal Herrian esate baterako, mendi gailurretan gurutzea jarri izan du dira, etxe ataritan gurutzeak, eta baita ere Jesusen bihotza, baina gurutzeak badu esan genezake gure nortasuna adierazteko gaitasun hori. Eta batez ere adierazten digu jainkoaren salbazioa eta jainkoaren maitasuna. Erromatarrentzako gurutzea zen tortura instrumentu bat. Bertan hiltzen zituzten garaiatako gaizkileak eta inperioaren etsaiak. Modu gogorrean hiltzen zituzten. Eta jendeak gurutze bat ikusten zuenean horrek, esan genezake, halako efektu bildurgarria ukitzen zuela haietan. Guretzako, silla elektriko bat edo ikustea bezala izango litzateke garai hartako batentzako gurutze bat. Jesusek bere burua eskainiz, bere bizia gurutzean emanez, erabat aldatu zion esanahia gurutzea. Gaur egun gurutzea guretzako da, maitasuna, salbazioa, bakea, horiek denak adierazten dituenak. Eta gogorazten digut, honekin bukatuko dut, gure erlijioan ezinbestekoa degula, jangoikoarekiko maitasuna, hau da maitasun vertikal hori, gurutzearen esan genezake parte vertikal hori, jangoikoa ezinbestekoa degula gure bizian, berak egin gaituelako, baina baita ere beste parte horizontal hori, gure artean ere elkar maitatzen inalak inbitatzen. Hoxera, Jesusek erakutsi ziguna, jainkoaren maitasuna eta lagun urtuaren maitasuna. Eta gurutzeak ezin hobeki adierazten digu Jesusen maitasun adierazpen handienarekin. Berak esan zuen, ez dago maitasun adierazpen handienarekin adiskidearen alde bizia ematea. Guk eskatzen digu, bere maitasun hori guk ere eraman dezagula gure bihotzean. Zeru lurren
jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztidu, beti ereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak. Bera biali diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez, gizon egina eta birjinagatik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen. Eta ekintza ezaugarriaz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bide batez kantari. Santu, santu, santua, dira guztien jainko jauna. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri santu egizkizu bada ogiago espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala ogi hartu eta eskerrak emanez. Zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalandoan berdin bereik berrizen eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok ontatik. Hau nere odolaren kariza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogiago hauek hartzea, zure elioza, eta piztuela gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin behitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora. Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak argitzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, gu guztiok betiko bizitzen dutxu ezagun. Jangoikoaren Ama Maria doaksuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, oste eta aintza guztia,
ardita gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zerretan zerrana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zerua bezala lurrean ere, eman iguzu gaur, egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegu ezkero, eta ez gutenta dianean, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea ospe da indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna zure sanada apostoluei pakea uzten dizuen ere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoak ezezela maiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea, ezuekin, baiezue pakea ekarri. Jangoikoaren bitotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bitotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bitotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaizu zailean. Una hemen, jangoikoaren bitotxa, ona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maila dituak. salbamena mundu osoan zehar zabaldu dezagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez jauna zuekin dedika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren pakean. Eta amadukinari kantatuz, bukatu dugu gurekin.
Guazen